Denbora aurrera zioan, eta ez dakit esaten nola, baina lehorrago sentitzen hasi nintzen. Berriz ere, maiteari begiratu nion. Bidaia luze baten buruan, atseden hartzen zegoela iruditzen zitzaidan. Oin puntatik zintzilik, bere bizia pintza sendo batetik dilindan. Eta ni ere lasaitzen hasi nintzen. Denbora pasatzea besterik ezen falta. Ordu batzuk, aire zabalean, aski dira, arropa guztia bere onera, bere tamainara, bere izatera ekartzeko. Berriz ere, etorkizunean konfiantza sentitzen hasi nintzen, eta denbora luzearen ondoren, ni ere lokartu egin nintzen. Edonok amestuko lukeen bezala esnatu nintzen. Nire dama, besarkatzen, azken aldian hainbeste neke pasatu eta hainbeste emozio sentitzaren ondorioz, lo luzeegia egin nuen nonbait. Ez nintzen konturatu ere egin, ezekitokitik jaso, lisatu, tolestu eta bildu egiten nindutela. Eta norekin, bada, beste galtzerdi berdin, ilun, arizko eta bizitzak ni bezain bat egurtutako batekin batera. Damarekin alegia.